bakarrik minuto bat gaurko kontzertua aurkezteko, zuei ongi etorri emateko eta eskerrak bandaren partetik. Kontzertua arras espeziala da, alde batetik, dakizuen bezala egoera honekin badugule denbora puske bat, kontzertu bat eman gabe, ez delakoz posible izan, hoi alde batetik. Eta gero bertzetik, haunditzek dakizuen bezala gaur errelebo bat badugu banda zuzendaritza. Ganten mendian izan ginen banda ja duela egun tapiko urte, banda harek akitu zuen Feliciano Beobidekin, salto bat ematen badugu, eta gero, 1998an, Baztango Musika Eskolai esker, berriz ere banda piztu zen. Javier Igoa Lesakarra, berak piztu zuen berriz ere banda, pare bat urtez, eta gero Juan Carlos Moreiro, Irundarra, hemen gurekin dagoen, berak hartu zituen, bertze 7-8 urtez, bandako zuzendaritza. 2008 bai, Juan Carlosek utzi zuen zuzendaritza eta Rosa Mari animetu zen. Eta Rosa Mari egon da gurekin guri aguantatzen, ensaio zen ensaio, azkeneko 16 urte hauetan. Rosa Mari Sánchez, eta gero ikusiko duzen bezala, Pello Etxebeste Lesakarra, Lesakarra sortzez, ja hori Elizondarra, berak hartu behar du batuta. Orduan, hemen txautzi behar du aurkezpena, mila esker.